Ikusten zaitut beti behetik. Aldaketak asko izan dira, eta zure bizitzan garrantzia galdu dut. Orain, gutxietsia sentitzen naiz, goitik begiratzen nauzulako. Egon lasai ama, hobeda zu beti behan egoteak. Bestela, gogoratu 83ko liskarrean gertatutakoa. Uholde horretako aztarnak oraindik bizi ditu. Ausardia behar da hori esateko. Bion errua izan zen. Gogoan edukinik eman izula bizitza. Aintzina garrantzi handiko itxasadarra nintzen, 11 itxasontzi igaroz nirelako nire baitatik ona heldu arte. Utzi haserretzeari, itxasontzi horiek guztientzat izan ziren garrantzitsuak, elkarrekin aurrera egiteko. Elkarrekin, baizera, zaborrez bete nauzue, nire azala berdera aldatzeraino. Ez zaitez iraganean geratu, zikinkeria garbitzeko proiektua martxan jarri ditut, eta begibistan daude egon diren aldaketak. Egin zenidan mina erreparatzeko zaila da, hori ez da ama batekin eduki behar den jarrera. Zuk ez duzu ama on bat bezala jokatu. Zure beste seme-alabei jaramon gehiago egin diezu. Ni alde batera utzita. Hori esatea ere, zu izan zara nire begikoa. Bestela ikus ezazu mapan duzun garrantzia. Garrantzitsua banaiz ez da zuri esker izan. Nire meritu propioak egin ditut.
Zer meritu? Turistak nire uretatik eramatea. Edo turista horiek nire urak zikintzea. Barkatu? Horretan lanean egon naiz, jendeak zure urak zikindu ez dezaten hainbat zubi eraiki ditut. Zubiak ez dira garrantzitsuak, neu naiz. Zubi gehiegi daude nire inguruan eta hauek ere kutsatzen naute. Jar zaitez ados, itsasontziak gura ezean zubiak eraiki behar dira. La Salve zubia, adibidez. Ez ezazu hori aipatu, Guggenheim dagoen eremuaz nazkatuta nago. Lehen, Ontziolen eremu, gaur egun turismoa eta entretenimendua du helburu. Gaur egungo Bilboko irudia naiz. Ontziolek zeukaten esentzia nire forman islatuta dago. Ez gaitezen liskarretan ibili. Forman esentzia gordetzea ez zen beharrezkoa izango, Ontziolek hemen jarraituko balute. Gainera, Euskaldunako Ontziolen eremuan egondako gatazka handiak saihestuko genituzke. Beharrezko aldaketa izan zen zu garbitzeko. Gero ez esan zutaz ez naizela arduratzen. Gezurti alakoa. Atletikek jokatzen duenean, San Mamesen jartzen duzu begia, nitaz oroitu gabe. Rol nagusi duzu Atletikek irabazten duen bakoitzean. Zure uretatik ataratzen baitugu gabarra. Juerga gehiegi botatzen dituzu eta ez zara konturatzen horrek nola kaltetzen zaituen. Begira nola zaintzen duzun zorrozaurre. Dena hankaz gora daukazu. Noiz pentsatzen duzu hori batzea? Ama, lasai egon, lanean nago hori dena konpontzeko. Baina ez naiz bakarra. Joan gaitezen anai arrebak bisitatzera. Ea nola dauden haiek. Erandiok, Portugaletek, Barakaldok, Sestaok, oraindik agerian dute industria, baina
uler ezazu, haiek gazteagoak direla. Anai nagusi bezala eredu izan behar zara. Horretarako nire laguntza eskaintzen dizut. Elkarlanean ibiltzen bagara, falta zaizkigun aldaketa lortuko ditugu. Datozen arazoi aurre eginez. Arrazoia duzu. Nagusi egiten zarete, eta beldur naiz, nitaz, ahaztuko zaretela. Hemen geratzen naiz zuek zaintzen. Oraindik nire umetxoak zarete.